Badira gurekin geratzen diren istorioak. Badira urteak pasa arren barruan bizitzen jarraitzen duten oroitzapenak. Badira pertsonak urrun egon arren, inoiz guztiz joaten ez direnak. Eta badira bizitzako une batzuk, denborak aurrera egin arren, gurekin geratzen direnak. Urte luzez, histori horietako asko nire barruan, gordeta egon dira. Batzuk paper batean, beste batzuk oroimenean, eta beste batzuk izilean. Gaur, forma berri bat ematea erabaki dut. Batzuk abesti bihurtu dira, beste batzuk narrazio, baina denek dute gauza bera. Benetako bizipenak, benetako sentimenduak, benetako arrastoak. Ongi etorri. Bizitza kantuan.